Urrizen 23 Lekitxoko Euskal Zine Bileria egingo da. Azaruen birarte, aurrekontuetako proposamenak aurkezteko aukeria egongo da. Elikagaizen bankua Uribarren Nabaroa egoitzara lekuz aldatuko da. Lea Artibai amankomunazguak adikzinoien prebentzinorako plana garatuko dau, horren inguruko sentsibilizazioa bultzatuta. Astebururako udabarriko girua temperaturen gorakada nabarmenagaz. Astebete baino ez da geratzen Lekitxoko Euskal Zine Bileria hasteko. Aurtengoa 45. edizioa izango da, eta urrizen 23 bitxartian euskarazko zineagaz lotutako hainbat ekitaldi antolatu dira. Urrizen 20 arratsaldeko 7 film laburren lehiaketiagaz hasiko da. Bertan, aurten egin dira zen euskarazko film onenak izango dira urrezko antzarra lortzeko lehizan. Urrizen 21 film laburren lehiaketiagaz jarraitzuko dugu, eta iluntzian Paul Urkijo zuzendarizagaz solasaldiz eukiko dugu. Urrizen 22 goizeko 11 Euskal Zine Bilerien sortzailea eta euskarazko zinien bultzatzaileetako bat dan Benito Ansolagaz eukiko dugu solasaldiza eta bere azken filma estreinatuko da. Arratsaldeko 7 amaiera galan Euskal Zine Bilerako irabazliak ezagutuko doguz. Urrizen 23 Super Sortzi filmen lantegiza eta kameratoia lehiaketako lanen proiektzioa eukiko dugu. Baina honetaz guztizagaz gain, badagoz beste ekintza batzuk eta danak doainik. Ezagutu danak zinebilera.eus orrialdian. Etorri Euskal Zineagaz gozatzera urrizen 23. Lekitxoko udala 2023ko aurrekontuak prestatzen dabil, eta aurten be herritxarren proposamenak jasotzeko prozesua zabaldu dau. Lekitxon erroldatuta eta adin nagusikoak dirazen guztizak, euren ekarpena einalko dabe udal eraikinetan dagon horriza beteta. Era berian, lekitxo.eus orrialdian bidez be aurkeztu halko dira proposamenak. Proposamenak eitzeko epia urrizen 14 azaruen birarte egongo da zabalik. Elikagaizen bankua gitxien daukenentzako garrantzi handiko baliabidia da zalantzarik barik. Pandemizak be argi itxieban hori, bihar izanak eukezen familizen kopurua zeharo handitzu eta. Garai horretan, Elikagaizen bankua lekuz aldatu zan erabiltzaileen igoeriari aurregin alizateko eta zerbitzua eraginkorraua eitzeko. Oin, Elikagaizen bankua lekuz aldatuko da barriro be Uribarren Nabaroa egoitzara, hau da, erresidentzizara. Guztira, 70 familizako 186 erabiltzaiek hartzen dabe Elikagaizen bankuko laguntzia. Era berian, gogoratzen dugu, aukeria dagola bertara janaritza emoteko eta baitza diru ekarpenak eitzeko. Donazio honen bidez, biharritxanak daukezen herritxarrari laguntzia lortuko da. Laguntzia eskaini nahi izan ezkero, ipini harremanetan Lekitxoko udalagaz. Adikzinoien fenomenua aldakorra da, eta beraz, bere garaizan martxan ipinitzako ekintzak aztertu eta eguneratzeko biharra dago. Izan be, herritxarren bizikalitatean eragin esanguratzu eta zuzena daukon arazo bat da. Lea Artibai amankomunazgotik udalerrizetako adikzinoien errealitatien diagnostiko zehatza egingo da. Horretarako gazte, familia, erakunde eta elkartien parte hartzia be sustatuko da. Lea Artibai amankomunazgotik udalerrizetako adikzinoien errealitatien diagnostiko zehatza egingo da. Horretarako gazte, familia,
Erakunde eta elkartien parte hartzia be sustatu egingo da. Honen barnean, ikastetxeetako 12 eta 18 urte bitxarteko ikasliakin egingo dira galdeketak. Behin udalerritzetako ikaslien informazioa batuta, eztabaida talde desberdinak antolatuko dira, mendekotasunen egoeriaz taldian hausnartzeko. Azken batian, drogen kontsumoa eta bestelako mendekotasunak prebenitu eta saihestuko dabezen estrategizak eta ekintzak sortzeko helburua dauko planak. Tuvo que pasar algo allí dentro. Pero la policía no quiere escucharme. ¿Preparada? Voy a averiguar qué le pasa a su hijo. Podrás trabajar desde dentro. Aliz, ikertzaile pribatua, ospitale psikiatriko batean sartuko da paranoia baten itxurak eginez. Bere helburua lan egiten duen kasuaren frogak biltzea da. Preso baten heriotza egoera ez oso argietan. Itxialdian aurre egin beharko dion errealitateak bere itxaropenak gainditu eta bere zuhurtzia bera zalantzan jarriko du. Mundu ez ezagun eta zirraragarria agertuko zaio begien aurrean. Solo es el camino más rápido para conseguirlo. Alicia. Gaur zerua garbizago egon da. Egunen amaieran iparraldian beho-hodeizak ugaritsu egin dira. Bilar, hasieran, zerua tarteka hodeitsu egongo da beho-hodeizakin. Orduak pasa hala garbitzera egingo dau eta arratzaldian eguzkitsu egongo da danian. Temperatura maksimuak beste gradu pare bat igoko dira. Zapatuan beho-hodeizak izan leikez lehen orduetan, gero garbitzera egingo dau. Arratzaldian brisa ibiliko da. Temperaturan ez da aldaketa handirik egongo. Domekan udabarriko girua espero dugu. Zeruan goi eta erdi mailako hodeizak izango doguz, baina orokorrian girua argia eta berua izango da. Haizia hegoaldetik bizi ibiliko da. Hurrengo asterako giro lehorra eta beruak jarraipen eukiko dau epe luzerako gainera. Halatabe ez da baztertzen ekaitz hodeizak sortu eta gabaz zaparradaren bat botatia. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.